Amainako tren geltoki berria eta ondoriozko berrikuntza urbanistikoa inauguratu zuten larun batean. 16 milioi erdiko inbertsioarekin eta lanetan 3 urte eman ondoren, proiektuak esparru berri bat sortu du hirian. Amainan geraleku lurperatu eta irristerrazagoa egiteaz gain, antolamendu urbanistiko aldatu da, biribilgune baten eraikitzearekin eta trenbide egituraren gaineko azaleran oinezkoen pasealekuaren handitzearekin. Erakunde ordezkaritza zabala egon zen Amainako geralekuaren inaugurazioan, Iñigo Urkullu lehendakariarekin, Ana Oregi ingurumen eta lurralde politika sailburuarekin, Miguel de los Toyos Eibarko alkatearekin eta Eusko Trenbide Sarearen zuzendariekin besteak beste. Nik uste dut 3 gauza azpimarratzekoak dira. Bata esparru publikoa, zelan berreskuratu du Eibarrek esparru publiko izugarria hemen, oso polita, atsegina eta zelan lotzen diren auzo diferenteak eta barrerak bakendu egin ditugu. Beraz, orain hiritarrok aldute disfrutatu eta gozatu esparru hau. Bigarrena, obra honekin, azken finean, obra ferrobiarioa bat da, eta honekin hobetu egingo dugu gure zerbitzu ferrobiarioa. Askoz zerbitzu hobea emango dugu, posible izango dugu ematia egin ditugun obrekin. Eta hirugarrena, baita nik uste dute oso importantea dela, kalitate akustikoa. Honekin, obra honekin, zelan trenbideak gelditu dira, tapauta gelditu direnez, azkenean etxe guzti hauek, ikusten ditugun etxeak, zarat askoz gutxiago izango dute, eta nik uste dut hori ere nabarmen dala ja momentu honetan. Lurperatuta dagoen eta irristerrazagoa den geltoki berria zabaltzeaz gain, inugarezio ekitaldira gerturatu zirenek, Amaina eta Ardantzan arteko trenbidea banatu eta estali ondoren sortu den gune urbanistiko berria ezagutzeko aukera ere izan zuten. Lanak Eusko Jaurlaritzak garatu ditu azken 3 urte hauetan Euskal Trenbide Sarearen bidez. Como bien se ha dicho, es una obra ferroviaria, pero desde Eibar, una ciudad complicada orográficamente, nos tenemos que reinventar cada vez que hay una oportunidad. Y esto forma parte de un proyecto, por lo menos desde el punto de vista municipal, mucho más ambicioso, ¿no? Se hizo una primera parte que colaboró la Diputación en su momento, desde aquí, desde el bar Azkena hasta la gasolinera en su momento. Una segunda parte el Ejecutivo anterior hizo en la mejora de la estación de Ardanza también, la cubrió, hizo paseo, y ahora lo que hemos hecho ha sido unirlo, ¿no? Unir esos 2 puntos y generar un paseo que prácticamente cubre la mitad de la ciudad, ¿no? Lo que tenemos que hacer es ser ambiciosos y pensar ya en la zona este de la ciudad y, por tanto, intentar seguir colaborando, ¿no? Y reflexionar sobre las posibilidades que existen, las disponibilidades técnicas y presupuestarias e intentar seguir avanzando porque los hechos demuestran que son buenas iniciativas, ¿no? Eibarko udaletxeak eta Eusko Trenbide Sareak sinatutako hitzarmenari jarraituz, proiektuak azken urrats bati ekin behar dio oraindik, estazio eta Zitainen arteko trenbidearen estaltzea. Miguel de los Toyosek bestetik sortutako pasealeku berriaren izena aukeratzean genero berdintasuna kontutan hartuko dela aurreratu zuen emakumeen mailak planteatutako eskaerari erantzuna emanez.